Amerikan jarraituko dugu, mendebaldean, westernean jarraituko dugu, ze zoritxarrez, gerra garaian makina bat euskaldunek jo behar izan zuten bertara. Exodo handia izan zen, eta horri buruz hitz egingo dugu Eusko Ikaskuntzako Aitziber Sarinasekin. Egunon, Aitziber? Egunon. Askotan hitz egin dugu, Amerikara joan ziren euskaldunei buruz, baina gehienetan, edo ia beti, gizonen ikuspuntutik, ezta? Bai, kasu honetan ere, migrazio prozesuetan baita ere, emakumea ikustezin bihurtu den arren, euskal migrazio prozesuaren eraginak ere jasan zituzten noski euskal emakumeek. Gizarte, kultura eta ekonomia lorrean emakume emigratzaileen garrantziaren berri izango dugu, justu gaur. Eta horretan lagunduko digu Argitxu Camus, zuberotarrak, Mauletik hurbilden Onizepea erriskakoa da bera, historialaria, 6 urte pasa zituen Amerikako Estatu Batuetan, ara joandako emigrante euskaldunen kasuak ezagutu eta ikertzen. Renoko Unibertsitatean doktoretza ikasketak amaitu eta bertan jarraitu zuen Euskal Ikerketarako zentroan lanean. Gaur, Amaraunera gonbidatu dugu Eusko Ikaskuntzako kidea emakumeek Amerikako Estatu Batuetarako emigrazioan zer nolako papera jokatu zuten. Konta diezagun. Argitxu, egunon. Egunon. Bueno, zu gainera Euskal Emigrazioari buruz Baionan Eusko Ikaskuntzak antolatu dituen jardunaldietan emakumeek Estatu Batuetarako emigrazioan izan zuten parte hartzea aztertu duzu. Bai, hori bera, hau izan zen jokatu nuen gaia. Oso gutxi dago idatzita emakume emigrantei buruz, Argitxu, zergatik? Bai, agazoin duzu. Lehenik egan behar dugu, behar bada historian orokorrean, bakizu, emazteek interes gutiago sortu dutela gizonek baino. Eta emazteek giazki subjeto gisa, estudio subjeto gisa, oso berant hasi dira hor agertzen, 70 hamarkadan bakarrik. Eta gero historia egiten zen maneran ere, garai hori arte 70 hamarkada arte, egan behar da gehiago esfera publikoan oinarritzen zela gehiago eta interesatzen zela, eta egia da esfera publiko hortan gehien bat gizonak zirela edo gizonek idatzi historia eta ondorioz interes gutxiago emaiten zitzaion emazteari, edo etzen bat ere interesatzen ere kasu gehienetan emazteari. Beraz, emigrazioaz gain beste gai batzuk ere izango dira aztergai, ezta? Bai, errangabe doa, baina egia hor interesatzen gaituen gaian, orokorrean badela orainik ere zer egin, bai, emaztean rolaren agerrarazteko. Zuk historiako masterra egiten ari zinela, erabaki zenuen gai honi heltzea, irakasle batek animatuta. Konta iguzu nola izan zen? Pixka bat, zu eta gai honen arteko harreman hori, nola hasi zinen interesatzen emakume migrariek jokatu zuten paperaz? Bai, beraz, nik masterra, beraz, Euskal Herrian egin nuen, Gasteizen, bigarren urtea, lehen urtea Pauen, eta notik, beraz, tesiaren egitera joan nintzen Renora, eta egia da, ikertzen nuen nik, beraz, Euskal elkarteak, edo elkarte ezberdinak historian zehar nola garatu ziren, eta hori, eta egia da, konturatu nintzela, behor buruan ziren, elkarte horien buruan ziren gehienak historian zehar gizonak izan zirela, eta pentsatzot ere elkarrizketa bat egin nuen hor Estatu Batuetara joan berri nintzela, ene lehen elkarrizketa bat izan zen beraz emazte batekin, eta hor jarek izan zuen erreakzioneak pixka bat konturarazi ninduen, ze guti sartzen genituen emazteen ikuspuntuak ere emigrazio fenomeno hortan. San Franciscoko andere horrek errantziran, baina hasieratik, azkenean emazteek dutenaz asolatzen zirezte. Eta ni, zenako hori diozu. Bai, zeren beti nire senarraren gana etorri dira, eta ea nola emigratu zen, eta zergatik emigratu zen, baina ni ere etorri nintzen bera bezala, bakarrik Estatu Batuetara, nik ere badut zerregan, zergatik emazteak ez dugu deus erraitekorik. Eta egia da, holako elektrosok bat egin zidala horrek, eta konturatu nintzela, gero, ni, bai eta ikerlari gehienek, kasik baginuela holako emigrazioaz mintzo ginerarik figura bat gizonaren azena. Eta horren ondorioz, beraz, baztertzen genituela emigrante populakuntzaren parte handi bat emazteak zirenak. Eta nola mantzenuen urratxori, Argitxu? Beraien gana jota, zeintzuk izan ziren zure iturriak?
Bai, beraz hor, egia nire aldetik, nola egan, orainik ere estatu batuetara, beraz, emigratu zutenen parte handi bat orainik ere bizirik da, aski berantarte estatu batuetara segitu baitzuten emigratzen euskaldunak, irrogeigarren hamarkara bukaera arte, beraz, hauek hor nituen, haien esperientziaren partekatzeko nirekin, gero biztandena beste elkarrizketa zonbait, pixkat urgunago historian joaiteko izanen zen emigrante horien, beraz, haurekin ere mintzatzea, haien amaz eta hori, eta xantza ere badugu, beraz, estatu batuetan Renoko ikergunea bada, baina baita ere Boizin, beraz, ikergune bat hor berriki sortu dena eta lehenago sortu zen Euskal Museoa, eta beraz, bai Renon, bai Boiziko Euskal Museoan, bada artxibo handi bat, eta duela zonbait urte ikerlari ezberdinek emaztei, bai eta gizonei elkarrizketak ere atseman ditzazkegu han, eta hori ere biziki garrantzitsua da. Eta Argitxu, ikerketa horretan topatu duzuna oso ezberdina da guk aurrez gizonen ikuspuntutik genuen emigrazioaren ideia horretatik. Oso ezberdina da emakumeek jokatu zuten papera, beraien egoera, beraien egin zieten harrera. Lehenik egan behar da, nola egan, gauza hainitzetan izan gizon edo mazte emigrante han aurkitzen behin herri ezberdin batera joan eta nola egan, esperientzia aman komunak ere aurkitzen zituzten, behar zuten beraz adaptatu egoera ezberdin bati, estatu batuen kasuan hezkuntza berri bat behar zuten aurkitu, badira gauza batzu berdinak direnak, hori egia da, baina hor erran nahi dutana da, pixka bat, nola egan, nire mintzaldiaren mamia zen pixkat ohartaraztea, behar dugula pixka bat gure buruan duguna hautsi. Gana baita emigrantea berdin gizona. Hori da gure buruan duguna. Eta hori hautsi behar dugu. Zendako eta gure mintzairan ere hori ikusten dugu. Emigrantea gaiten dugularik berehala emigrante hitza gizonarekin lotzen dugu. Eta aldiz, emazteaz mintzatzen girarik egiten dugu emazte emigrantea, edo emigratu duen emaztea. Zehaztu egiten dugu kasu horretan, ez dugu orokorrean pentsatzen emakume. Hori da, eta hori huts bat da azkenean zen, eta iduri luke historia atxe handi batekin gizonen afera dela, eta beraz emaztean ikerketa zerbait aparte dela. Ez, azkenean, prozesuaren ulerhemen orokor baten izaiteko, biak behar dira sartu biztan dena. Eta justu Argitxu, emakumeek egoera berezia bizitu izan zuten are gehiago garai hartan, eta ezkondu gabe joaten ziren emakumeek adibidez, kezka handia eragiten zuten familian, harrera ere desberdina izaten zuten. Bai, hori dependitzen zuen ze egoeratan ziren azkenean Euskal Herrian zehar eman zuten haien gizonekin, haien familiako gizonekin, haien anai-arrebekin, baina nola egan, hor ere berriz diot, prozesua ikusi behar da, ez da gauza individuala bezala ikusi behar, baizik eta zerbait kolektiboa bezala. Gana edut, egia da emazteak usu, ez zirela bakarrik joaiten izan estatu batuetara edo Argentinara, usu izeba batekin betan, edo beste anai, edo ahizpa zonbaitekin behitan joaiten ziren, hori antolatua zen. Baina horiek eganik, behar bada egia, emaztei kasu gehiago emaiten zieten, baina horiek eganik, gizon gazteak ere joaiten zirelarik, ezakiten nora joaiten ziren, eta usu gauza kolektibo hori diotana, gauza berazen haiendako, usu ez ziren bakarrik joaiten, lagun batzuekin, anai batzuekin, izeba osaba batzuen gana. Beraz azkenean, sare hori, bai gizonendako, bai emazteendako, bazen eta lotzen zen. Eta nolako bizimodua izaten zuten han ondoren? Badakigu asko hartzain joaten zirela, eta emakumeen kasuan, nolako bizimodua, nolako lanbide izaten zuten? Bai, beraz, hor, egia egan behar da, emazte, jara joan ziren emazteentan hainitz,
joan ziren edo senarrarekin batean, edo senarra izanen zenarekin batean, elgarrekin joaiten ziren, edo jaanik haien senarra zena edo izanen zena joan zen lehenago eta beraz haien gana joan ziren, baina batzu baziren, beraz bakarrik joan zirenak, eta han lana nola haien zai zena, zeren usu ez ziren joaiten, jaanik bazakiten nora buruz joaiten ziren, duze lan mota aurkiz ezaketen han. Eta beraz, jakin behar da, Euskaldunak, beraz, estatu batuetan gehienak, beraz, Kalifornia edo ondoko estatuetan instalatu zirela, eta gehiago zona ruraletan, eta beraz, rantxetan edo baserri batzuetan lanean ari ziren. Beraz, gizonak horietan lanean ari ziren, eta beraz, emazteek ere, gehien bat horietan lan egin zuten. Beraz, joaiten baimazaren izeba edo osaba baten gana haien rantx edo baserrian beraz laguntzen, haurrak zaintzen, sukaldea egiten zomaita ez hartzain hainitzen dako, haiek ere lan egiten zuten ere kanpoan, eta hori. Gero beste lan iturri handia beraz emazten dako eta eskondu gabe ziren emazten dako ziren euskal hotelak. Beraz, euskaldun hainiz joan ziren leku guzietan, euskal hotelak sortu ziren, eta horietan usu hotel horien jabeak ziren bikote bat, beraz gizon emazte, bikote bat, eta hor usu, beraz hotelean garbiketaren egiteko edo serbitzatzeko, ostatuan serbitzatzeko, emazte gazteak hartzen zituzten hor laguntzeko, eta jara bazioa zin ere lan egitera. Eta egia da hor, beraz lan bat egina izan da euskal hoteletaz estatu batuetan, eta horko ikerlariak esplikatzen zuen nola emazte gazte horiek heldu ziren, baina maiz usu itzultzen zirela, ez zirela luzaz hor lanean egoiten, gero hor aurkituko baitzituzten haien senarrak izanen zirenak, eta gero beraz lana utziko zutela, eta beste gazte batzu beraz hartuko haien lekuaren hartzeko. Beraz Euskaldunen arteko ezkontzak, bertan, ezta? Bai. Euskal hoteletan, antxe, guztiak elkarrekin. Bai, horiek ziren, beraz, oraiko Euskal Etxeak baino lehen Euskal Etxeak azkenean. Hor, informalki biltzen baitziren osu igandetan eta besten inguruan, bazkari baten inguruan, pilota partida baten inguruan. Eta integratzeko garaian, emakumeek eta gizonek altzuten desberdintasunik, estatu batuetan, integrazioa ezberdina izan altzen, batzuen eta besteen kasuan? Bai, beraz, hor, bildu diren elkarrizketen arabera, erran dezakegu, beraz, zona ruraletan bizi ziren familietan, hor, ezberdintasun bat bazela bai, gizona baitzen usu kanpoan lanean ari zena, edo kanpora joan behar zelarik, beraz, harreman gehiago bazuena kanpoko jendearekin, eta ondorioz inglesa fiteago ikasten zuena, aldiz, beraz, emazteak, hor, lanean bai etxean, baina gutiago beraz kanpora joaiten, eta inglesaren hobetzeko parada gutiago, edo bederen emekiago ikasiko zutena, eta ondorioz, hor, badira elkarrizketa hainitz, non esplikatzen duten, emaztean dako emigrazio prozesua izan dela estatutu galtze bat, kasu hortan, behar baitzuten, beraz, dependente baitziren, haien haurengan, kanpoko munduarekin gero komunikatzeko izan eskolako irakasleekin edo medikoekin eta abar. Eta hizkuntzaren transmisioari buruz, argitxu, kasu horretan, euskara mantendu zen, euskara transmititu altzen? Bai, beraz, hor ere, zaila da, zenbakien emaitea, baina egia da, beraz, bi euskal hiztuneko beraz pertsona eskontzen baien baziren eta haurrak ukaiten bazituzten, hor kasu gehienetan euskara transmitituko zen. Eta beste zerbait eta zere ohartzen gira, baina ikerketa gehiago egin beharko dugu hortan, baina iduridu tendentzia hori agertzen dela, bikote mixtoetan, naiz eta gizonak euskara jakin, baina emaztea beraz beste kultura batekoa balin bazen, gehienetan haurrek ez zuten euskara
Euskara ikasiko. Beraz, emaztea biziki importantea zen ere kulturaren eta mintzairaren transmisioan. Argitxu Kamuz, Argitxu berriro errepikatuko dute. Argitxu Kamuz, historialaria, eskerrik asko Amerikara joandako euskal emakumeengana urre hartzen laguntzagatik. Bai, eta jarrai dezazula horrelako ikerketa interesgarriak egiten. Bai, eginen dut. Urren arte, Argitxu. Eta Itziber Salinas, zuri agurrez, zuri urrengo arte.